Allez. Allez. Etx. Allez, allez. Etxaldeko lanetan baliagarri izateaz gain. Artzainaren adiskide. Oui, Bernard, jakin, zaku bat puntxu-puntxuan ibiltzeko lotura beharrezkoa dela, eh? Zaku bat artzaina ez badia elgarrik lotuak zuzu bitxik ateatzen al, eh? Batek ez du bestiak gabe jausiten al, eh? Beren arditropak ibilarazteko edo eramaiteko, artzainek betidanik sakurrak hezi dituzte. Txiko? Buki, bien! Marcel Ualde, aldude kolaborariaren zat, pasione bat Puki. Bilakatu da. Etxe! Etxe! Egun horietan, Puki entrenatzerat eramaiten du kasik egun guziz, urte bat eterdi avance. Dituen sakur gazte bat. Puki, avance! Vien, Puki, vien, vien, vien! La, stop! Goosh! Hau, biziki goizik hasi zait, bost zazpilaitetako hasi zait arrunt oaxen ardier. Eta gero betita iso joan izunek ilan, eta badu kapazitatea eta animalea honek ikasteko, eta bere burutaik zabaltzen da tropara, eta hori handaila handia da ikasazteko zaku gai. Puz, puz, ari! Marcelek beste bizpaidu sakur baditu ere, lanarekin, pazientziarekin ezten lortu dituenak. Manuak batzuei frantsesez maiten dizkie, beste batzuei eskuaraz. Pusa, pusa! Pusa, pusa, la, txauri! Ari, pusa! Hitzekin, bai eta txistuz. Eskoina indako inen dut. Eta ezkerra indako inen dut. Eta etzatia olo-ola luzia. Ezaten da. Txistia izan ziten enerbatia ero izan ziten gozoan, txistu beti bera inen zu, eta sakurra indako importanta da hori. Zenta, sakurrak senditzen dilaik enerbatia zirela, kasu, ez zuzu lan bera egiten. Itxasun, Jean-Paul Iriken ardi azleak ere tipidanik izan ditu gaitasunak, sakurren gidatzeko. Bi lanean ajarazten ditu, Ximiko eta Orai, bi urte terdiko sakurra. Sakurrak sei laetetak goiti, berazakote akutsi menperatzia. Artzainak ezten direla egiteko egitea, hori errespektatzea horiek. La soziabilizazioa egiten da frantsesez. Eta gero, ardietan emaiten du urtetik goiti, hola, istia. Ez dira sobera bortxatu behar, ez diten bloka, ez diten beldur, eta ukan dezaten, beren burioane, gaitasuna manamenduen eta konprenitzeko, sesitzeko. Mundu guzian bezala, hemen ere hartzain hainitzek Eskoziako border collie ahaza gustuko adute. Erran behar da, hau munduan zehar hilkiren zakurra dela eta selekzione handia atxemaiten aldera zakurrotan. Zalua da biziki, azkar ibiltzen da. Eta zakur seurra da. Ez du egun batez zinen lan ona eta biamonia nahuntzara edo zakur frango segurra tira. Border collie sakurra iniz garatu badin bada, Euskal Herrian tokiko ahaza bat ere aurki daiteke, Euskal Artzain sakurra. Gorbeia izenekoa bere jatorria Bizkaia eta Araba provintzien arteko mendian aurkitzen da. Eta bere kolore gorri eta mutur beltzari esker ezagut daiteke. Karakterra die, bueno, mesfidantza pixkat izaten dute. Personak ezautu arte, ba, tratatu arte, ba, distantzi gordetzeitu pixka bat. Baina gero, ba, oso leialak izateie. Gipuzkoako amezketa errian, Joanek sakurra jazaunen hazkuntza bat bultzatu zuen duela hogei urte. Tori, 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 hori da. Gorbeia, bai eta beste mota bat azten ditu, iletsua. Azken aste horietan berri hon batekin sorkuntzak izan baitira. Orotarra dauzket, amar bat txakur, bi bariedadetan, eta oain ikusten duzen bezala, ba, bueno, ba, aukamada bat daukete iletsuna, eta bestea gorbeiakona, ba, hilabete gehiago daukeana. Espaini mailen rekonozituta gaude arraza bezala, baina Europa mailen oraindik ez. Zergatik, falta zaizkigu, sei bat linea, odol linea diferente behar ditugu lortzeko internazionalmente rekonozimentoi. Zergatik, pastor aleman bat mundu guztik ezautzen du, edo txihuahua bat mundu guztik ezautzen du, ezta? Ba, okin egin nahi dugu, ba, pixkia, ba, bueno, ikustanen aurreneko begirada, esatea, hoi da Euskal Artzain sakur bat.
Baina negoaldean oraindik hartzain hainitzek erabiltzen badute ere, arraza desagertzeko zorian dago. Jende asko borderra ginaz izan, zta? Eta borderrak lagona oso ondo ikeu, oso azkarra die. Baina, bueno, jake ondare bat hemen dauken bertako arrazako txakur ba, bueno, ba, gugez badeu bultzatzen euskaldunak, ba, zenek bultzatuko du, zta? Aldu den, Marcel Ualdek preseski bere beste txakurretaz gain, gorbeia baten hartzea eta heztea erabaki du ere. Katera botitxau duteok, eta partiazteko neke xau. Tza! Me bon, gero, behin asizkoz ikasten, behin buria, ez dakenik, pomatzen dutelaik, gero aski fite dua. Bistan dena, borderko liak, xuxen hau aiko zaizu, gazte hau, menan, honek behar den lan egiten du. Uda guziz, Marcel eta Jean-Paulek beren lanaren erakusteko parada dute, hartzaintzako txapelketen kari. Biek, sari frango irabaziak dituzte. Honek placer handia intzan 2006an, hau zen lehenbiziko hene konkurra irabazin nina Donei Bane Garazin. Eta honek intzan animaleko placerra. Lehenbiziko konkurra zen, eta hola. Gu lori atzen dira horietan. Ikusleke plazer hartzen dute, bon, eman zau kanpotiarrak eta batzutan agiliti, dolakatzekin usai etuzte zakurra ikusteak konkurretan, hor harritzen tiaz eta baita hono agiliti bano gehiago, bada ardi tropa bat menperatzeko eta lori atzen tia. Euskal Herrian hartzaingoak beti bizirik didau. Eta arekin, sakurrekiko, komplizitate azkar bat.